Arratsalde ederra zenez, jolas eta jolas ibili ziren parkean nekatu arte. Kemen bere baloiaren atzetik etxibarik. Izai eskuekin harrapatzeko moduko edozein animalia edo intsekturen bila. Hain ziren desberdinak. Iluntasuna dena estaltzen hasi zenean, amama eta ikiteren etxera joan ziren. Han bizi ziren, Donebik endikalearen hasieran. Inguruneura zarra eta apala zen, baina jatorra oso. Etxe ondora helduta, bapatean korrika bizian hasi ziren elkarrekin leian atezain automatikora nor lehenago heldu. Bai, erantzun zuen betiko ahots latzak. Eta berriro ere batera erantzun zuten biek zarraparran. Aitite, geu gara! Esan zuten nor ziren argitu barik. Beharrik ez baina, hainbesteko zalaparta entzunez, zalantza izpirik ere etzegoen. Gerosiago, etxera sartu ziren. Besarkada eta musuen legea bete ondoren, Izaik ipuinetan bezala kontatu zien zizare handia harrapatu zuela. Nire eskubiak baino askoz handiagoa, esan zien. Helduek elkarra gurtu zuten eta betiko legez berbetan hasi ziren euren kontuen gainean, kontu sakon eta hain ulergaitz haietaz. Kemen begira jarri zitzaien eta atetik aldendu zen beste gela batera. 2 minutu igarota, Aitite harritua egin zen, isiltasunura etzen normala. Alboko gelara joan eta atea irekita ura ez ustea. Kemen eserita zegoen mai aurrean gelditu barik idazten beti aldean zeraman kuadernotxo hartan. Aitite harengana hurbildu zen. Zer ari zara idazten? Jakin minez galdetu zion. Jo, sekretua da, erantzun zuen umeak eskutsuekin letra antzeko haiek eskutatu nahirik. Apurka, idazkera bihurtzen ari ziren haren zirrimarrak azken aldi hartan eta. Baina, badakizu, lagun artean sekreturik ez. Atzera esan zion Aititek begiaz keinu eginez. Egia da Aitite, esan zuen. Eta ahopetik, zeu zara nire lagunik onena, zatoz, oletzerori idatzi diodan gutuna da. Txor, zerrenda luzea zenura, gauza asko eta asko ziren. Egon, moztu zion zarrak buruaz ezezko keinuak eginez. Guztiok hainbeste gauza eskatuzkero, olentzerok ezingo ditu bete guztien eskariak. Eta zuk nolatan dakizu hori? Galderak eta galderak beti, jakin minez gehiago ikasi nahirik inguruan zuten mundua ulertzeko grinaz. Bada, ez duzu sinatxiko, baina olentzero bera ezagutzen dut nik. Enaiz zura bezain zarra ez, baina urte luzeak bizi izan ditut, lehengo mendearen erditik. Horregatik, behin baino gehiagotan ikusi dut ikazkin zarrori, baita arekin itzegin ere. Une batez, zur eta lur geratu zen Kemen berriaren aurrean, baina azkenean ausartu egin zen. Aitite, mesedez, kontaidazu, eskatu zion umeak. Ondo da, erantzun zion irribarre batez, deitu anaiari eta bioi kontatuko dizuet. Segundo gutxi batzuk eta antxe zeuden ume biak alfombran apatxe eginda kontakizuna irrika zentzuteko prest. Aitite, olentzero ezagutzen alduzu. Nolakoa da? Bota zion Kemenek. Aititek hasi aurretik biei begiratu, asperen sakona egin eta berriz hartu zuen arnasa. Denok dakizuenez, olentzero ikazkina da. Mendian bizi da, leku apartatuetan, pasajaunak eta pasandereak bizi diren leku hoietan. Antxe ematen ditu egunak egurra mozten eta kea botatzen duten txondorretan ikatza egiten gero etxeak berotzeko saltzeko. Hasi zen azaltzen. Olentzero beraz, gizon handia da, esku eta aurpegi zikinak ditu eta burua txapela beltz batez babesten du. Baina nik ikusi egin dut olentzero eta etzen zikina. Aurka egin zion Izaik arrazoi faltabarik. Aititek baiezkoa egin zuen buruaz. Hala da, azken urteotan itxura txukunagoa hartzen joan da.
Orain, Barakaldora etortzeko garbitu eta jantzirik dotoreenak janzten ditu. Noiztik etortzen da Olentzero lur hauetara? Galdetu zion Kemenek. Betidanik ba? Guk dakigula nola edo ala beti izan da gure artean. Barakaldon, planeta honetako leku gehienetan bezala, beti ospatu da eguberria, neguko solstizioarekin bat. Zer? Zerekin? Oihu egin zuten biek. Neguko solstizioarekin, negu burua da. Une horretan, egunak gero eta laburrago izan beharrean luzatzen hasten da, apurka gauari minutuak atzamarka kenduz. Minutuak ezin dira atzamarrekin ukitu, Aitite. Oltartu zitzaion izai berriz muturtuta, Aititek ziria sartu nahi ziela pentsatuta. Arrazoi osoa duzu, txikitxo, aitortu zuen zarrak. Ez haserretu gero. Esateko modu bat baino ez da. Esan dudanez, une magiko horretan hasten da argia ilunari nagusitzen, eta horixe ospatzen dugu orduan. Hain une berezia denezkero, urtean behin baino ez da gertatzen. Une horretan, naturaren legeak geratu egiten dira, eta Olentzerok aukera hori baliatuta, etxe guztietara heldaiteke opariak ara eramateko. Beno, opariak edo ikatza, badakizue, zintzoari saria eta hain zintzoa estenari zigorra. Tartetxo batean arnaz hartu eta pentsatu ondoren jarraitu zuen kontatzen. Eta noiztik dator lur hauetara? Barakaldora esan nahi duzu, ezta? Ondo. Kontuan izan, 19. mendearen amaieran, kanpoko jende asko hasi zen etortzen Barakaldora lan bila. Dakizuenez, lehen eta orain, jendea ez da joaten sorterritik inolako arrazoirik izan gabe. Ez horixe, etorkizun hobea eraiki nahi dute seme-alabek jateko ogi faltarik ez izateko. Horrela etorri ziren Andaluziatik, Galiziatik eta beste leku asko eta askotatik. Leku batzuk hain urrun daudenez, ziur ez dituzuena ezagutzen. Nire ikasgelan bada Senegaleko neskato bat eta mutiko baten gurasoak Boliviakoak dira. Eten egin zion Kemenek. Hori asko zorrunago dago bai. Lantoki handiak eraiki zituzten eta tximinia luzeak gauta egun sua eta kea botatzen zutenak. Labe garaiak ziren, industria handiaren denborakoak. Baina Olentzero ikaratu egin zen tximiniaiek erensugeak zirelakoan, lur hauetan aspaldian bizi izan ziren dragoiaiek eta horregatik urtetan eitzen berriz etorri. Inguruko mendietan geratu zen, handik bera begira. Sasiburu, Arrolatza, Argalario, Santageda ondotik. Batzuen esanetan, Sesumagako dorretxean bizi zen eta auzola saienetara baino ez zen hurbiltzen. Kareaga, Retuerto, Donebikendi, Beurko, Bagatzara. Baina urteak joan urteak etorri, labeaiek itzaltzen joan ziren, eta Olentzero berriro ere etorri zen, Mari Domingik lagunduta, orain hainbeste eta hainbeste jende garen ezkero, berak bakarrik ezingo lukeelako hainbesteko zoriona banatu. Batzuek diotenez, galtzagorri talde batek ere laguntzen dio. Olentzero itzuli zenetik, urtero etortzen da gure auzo guztietara, Arrontegi, Lasagazarra, Bagatzara, gero guztiokin batzen da herriko plazan, alaitasuna eta ilusioa ekarriz. Magia horren bidez, une batez begiratu aldiogu amaitzen den urteari, gauza txarrak albo batera usteko eta onak ospatzeko, eta datorren urterako zer nahi dugun pentsatzeko. Olentzero zer den? Zar berritzea eta... Ustekabean, gelako atea zabaldu eta narrazioa eten egin zen. Umeok, agur esaten hasteko ordua da, esan zien amak. Eman musubana Aititeri eta mamari. Aurrak zutitu, txamarrak jantzi eta ondo lotu zituzten.
kalera irtetean, haize leun batek xamurki lastandu zien ilea, eta umeen buruan ikaskin zahar baten irudia osatzen hasi zen, orga gainean bera astoa aurrean tirakasi joala. Ume batek bizar eta ile zuria ikusten zuen Olentzero, atorra ere zuria iaia. Besteak aldiz jantzi beltzekin mahonezko prakak galtzerdiak belaunetaraino eta abarkak urraturik. Desberdinak ziren Olentzero biak, pertsona guztiak desberdinak diren bezala. Halere, denek ziren eta denak dira Olentzero. Barakaldon, Euskal Herriko bazter guztietan, zuloz beteriko mehatzaldetik Erriberako lurretaraino, Olentzero da Euskal Herri zahar honen antzinako herritua.